Mila bederatzireun ta hogeita hemezortzia, maiatzako hogeita bata, lehen argiak jozia. Iruñeko hormatan, korpu bat balaz josia, berrogetako seme bat, gezurretan egorzia. Berrogetako seme bat, gezurretan egorzia. Hogeita bi urterekin Ameriketara hartzai, itzuli eta Simona zegoen ezkontzeko zain. Ondoren Ramon sortu zen, seme bakar semerik hain, baina zuen zoriona ezin zen egon zuen gain. Baina zuen zoriona ezin zen egon zuen gain. Buskaraian aipatu zen, gerra gordin zegoela, zukerran zenuen Ramon ez da gerran hilko dena. Norbaitek salatu zuen, maitasunezko hobena, Moseko maian bertan, sinatu zuten kondena. Moseko maian bertan, sinatu zuten kondena. 10 hilabetez preso egon zinen Iruñean, semearen ongi nahi hartzeagatik min gainean. Hiltzeran kondenatua, 6 hitzaien ordainean, lurrotza eta gezurrak bota zituzten gainean. Lurrotza eta gezurrak bota zituzten gainean. Frankisten balek hildako Valeriano Eltzauspe. Baserria eta sosak denak eraman dituzte. Hilobi anonimoan atzenaraztea uste, baina berroetan beti gogoratuko zaituzte. Berroetan gogoratuko zaituzte.